Euskal Herrian ez dugu Guantanamorik edo Abu Ghraibik, ez ofizialki bederen. Naiz eta frogatu ahal izan den, Ego Euskal Herriko eta Espainiako komisaldegietatik pasadiren 20.000 Euskal Herritarren artean, 5.000 baino gehiagok tortura sufritu dutela. Ikusezina argitara ekartzeak berez badu garrantzia, baina are gehiago, asmo politikoak dituen ezkutuko praktika hori masiboa eta sistematikoa izan bada. Egia ofizialak superprodukzioen bitartez kontatzen diren bitartean, herri baten tragedia isilian itxota uzteko arriskua dago. Eta horregaitik, milaka lagunen bizipenek apalategi batean astuta amai ez dezaten, ezinbestekoak dira, honelakoak bezalako lanak. Berriz horrelakorik gerta ez dadin. Estatuen biolentziaren biktima diren eta erreparaziorik ez duten milaka lagun horiekiko zorra kitatzen laguntzeko. Kriminologiaren Euskal Institutuak ofizialki lehen aldiz idatzita utzi zuen torturatuen errealitate gordina pantailetara kalitate handiz eramateagatik, ikusentzunezkoen argia saria Karpeta Urdinak dokumentalarentzat izango da. Ander Iriarte zuzendariak jasoko du saria. Eskerrak argiari, Karpeta Urdinak proiektu edera da, baina izigarriko bide luzea izan dugu arrazoin ezberdinen gatik proiektu hau egin ahal izateko, eta orain da momenturik politena ama proiektuaren ezagutaraztea eta publikoaren gana heltzea, eta biztan da bide horretan ezagupena importantea da, bai proiektuaren zat eta baita ere guretzat nik Gazti Beltza filmak ekoiztetxekoa naiz eta sortu ginuen iparraldean zinema sustatu eta garatzeko eta holako sariek biztan da bideo horretan ere ezagupen bat ekartzen digute, beraz eskerrak argiari eta hitza utziko diot orain Anderri proiektuaz mintzatzeko. Bi mila baseilean Eusko Gobernuak garatutako bake planaren barnean Euskal Kriminologiaren Institutuak informe hau atera zuen, eta nik sorte auki nuen area juteko, orpezkena juteko. Nik nere burua torturaren inguruan jakitun neukan, realitate hori banekien hemengo asko bezalak, baina han ikusi ununak nea mezgaizto okerrenak askogatik gainditu zitun. Eta gogoratzen naiz pentsatu nuena, akabo, jazta, hau ofiziala da. Orain neurriak aterko dira, neurriak hartuko dira, edo jendea kalea jendez beteko dira. Eta etzen ezer gertatu. Zerbaiten hasierak izan behar zuenak, bazirudien askorentzat amaiera zala. Batzuk diote batez 300 arrazoi ere ba omen daudela honekin aurrera ez egiteko. Une horretan nik dokumentala egitea erabaki nuen. Nire ustez aitortza ez bai da soilik dokumentu bat egin sigilua jarrita. Aurrera. Imaginatzen alduzute, hemen gertatu diren barrabaskeria guztien ostean, aitortza solik izatea, etaren 864 hildakoa jasotzen dituen dokumentu bat egin, sigilua jarri, eta jasta. Ez, aitortzak behar dira, memorialak behar dira, biktimak adituen laguntza integralak behar dituzte. Eta une honetan, gutxienez 5.000 persona eta bere familiei, hau, ukatzen ari zaie. Benetan, irazitun sariak etorri etezkenen artean, izugarrizko poz hartu nuen, argia saria eskuratu genuela jakitean, argia beti egonda nere etxean, ere itake holako pilak dauzka, mai guztietan, urteak daramagu jasotzen, eta beti mireztu izan dut edabide honen konpromisua gure realitate integral guztiarekin. Eskerrik asko orduan argiako guztiei zuen konpromisuagatik eta eskerrik asko sariagatik.